Kaixo, gaurkoan Ballistic N-geri buruz hitz egingo dugu. Eta tira, esan dezagun aspaldiko lehenengo PlayStationaren Wipeoutaren abiapuntua hartzen duela eta estilo berdineko joko bat sortu zutela hortik abiatuta. Kasu honetan Eliminator jolasteko modura gabiltza. Honetan ez da lasterketa irabazi behar, baizik eta ahalik eta lehiakide gehien suntzitu, garaitu eta honela puntuak irabaziz lehenengo geratzea. Hor ikusten duzuen bezala plasma jaurtigaia erabiliz bat akabatu dut. Hori normalen ez da erreza, baina kasu honetan zailtasun maila baxu batean jolasten nabil. Beraz normala baino errazagoa da. Horrez gain, esan genezake jokoak hainbeste aukera eskaintzen dituela eta hauen arteko bat errealitate virtualerena daukagu. Horregatik errealitate virtualan jokatzea erabaki nuen, baina joka daiteke modu arruntean ere. Eta esan gabe doa, aukera aberatsa eskaintzen duela. Bai online jokatzeko, kanpainetaz gozatzeko, zein lasterketa sinpleak egiteko. Besterik gabe, eskerrik asko.